Euskalitek, euskal erakundeetan kudeaketa aurreratua sustatzeko eta haien lehiakortasunari eta Euskadiren garapen jasangarriari laguntzeko xedearekin, kudeaketa aurreratuaren eredua garatu zuen 2015 urtean, erakundeak beren kudeaketa hobetzen laguntzeko. Eusko Jaurlaritzak bultzatutako eta nazioarteko erreferentziazko kudeaketa ereduekin bat datorren kudeaketa eredua da. EFQM Europako eredua, Deming Huse eredu japoniarra, Malcolm Baldrige eredu amerikarra, edo Fundibek eredu iberoamerikarra. Euskadiko jarduera ekonomikoko hainbat sektoretako erakundetako kudeaketan adituak diren pertsonen parte hartzearen eta adostasunaren ondorioz sortu da, eta sistematikoki berrikusi eta hobetu da. Kudeaketa aurreratua, interes talde guztientzat emaitzarik onenak modu iraunkorrean eta orekatuan sortzen dituena da. Hori lortzeko, kudeaketa estilo parte hartzaileagoak erabiltzen dira. Pertsonen konpromiso handiagoa lortzen da, bezeroekiko eta beste interes talde batzuekiko harreman sendoagoak eta emaitza hobeak lortzen dira. Eredu honen helburua, erakundeei beren kudeaketa hobetzen laguntzea da. Sektorea, tamaina eta aurrerapen maila edozein izan da ere. Azken hamarkadetan, esparru desberdinetatik ekarritako enpresa kudeaketako kontzeptuak integratuz. Bezeroarenganako orientazioa, prozesuen eta gertaeren araberako kudeaketa, aliantzen garapena, pertsonen garapena eta implikazioa, lidergoa eta helburuen iraunkortasuna, gizarte erantzunkizuna, emaitzetara bideratzea, ikaskuntza, berrikuntza eta etengabeko hobekuntza. Erakundeen lehiakortasunean eta jasangarritasunean eragiten duten 6 eremutan indarguneak eta hobetzeko arloak identifikatzen laguntzen du ereduak, eta kudeaketa sistema egokia ezartzen du honetarako. Epe luzerako ikuspegia sortzea, argi definitutako estrategia baten bidez gauzatuz. Erakundea bezeroarengana orientatzea, balio ekarpen bereizgarria eginez. Pertsonengan proiektu partekatu bateko kide izatearen sentimendua sortzea. Gizartearekiko konpromisoa eta haren garapen jasangarria sendotzea. Berrikuntza aplikatzea erakundearen eremu guztietan. Emaitza onak lortzea interes talde guztietan, modu iraunkor eta orekatuan. Ereduak 6 elementu ditu, 5 eragile eta emaitza. Kudeaketa sistema garatzeko. Estrategia, bezeroak, pertsonak, gizartea, berrikuntza eta emaitzak. Elementu bakoitza azpi elementutan banatzen da, 23 guztira, eta horietan kudeaketa praktika onak jasotzen dira erreferentzia gisa. Beraz, erakunde aurreratu batek, beharrezkoa den informazio estrategikoa izan behar luke, eta informazio horrekin hausnarketa prozesu parte hartzaileak egin, bere estrategia ezartzeko. Ondoren, estrategia hau hedatu eta jakinarazi egingo da, erakundearen misio, ikuspegi eta balioekin bat datorren antolamendu eredu baten bidez. Estrategia horren arabera kudeatuko dira besteak beste, ekonomia eta finantza baliabideak, teknologia eta informazioa. Bezeroekiko harremanak zaindu beharko lituzke, eta efizientea izan behar luke bere jardueraren elementu guztietan, balio katea. Produktuak eta zerbitzuak diseinatu, garatu, merkaturatu, produzitu edo ematetik, haiek banatu eta mantentzen arte behar izan ez gero. Horretarako, erakunde aliatu eta hornitzaile egokienak izan behar lituzke. Talentua erakarri behar luke, bere pertsonak behar bezala hautatu, ordaindu eta zaindu, estrategiarekin bat haien ezagutza eta konpetentziak garatu, eta haien motivazioa eta lidergo gaitasuna areagotu, pertsona horien erakundearekiko konpromisoa bultzatzeko. Bere gizartea osatzen duten erakunde eta pertsonen garapena zaindu behar luke. Bere jarduerak izan lezakeen eragin negatiboa ekiditen saiatuz,
eta ekarpen sozial eraginkorrena eragin dezaketen jardueretan aktiboki parte hartuz. Berritzeko helburuak eta estrategiak zehaztu behar lituzke, eta barne testuinguru bat sortu, pertsonek ezagutza partekatu, arriskuak beren gain hartu, ekintzaile izan eta berrikuntzak egin ditzaten. Teknologiaren, beste pertsona batzuen eta kanpo erakundeen berrikuntzarako ahalmena ere baliatu behar luke, eta ideia eta proiektu berritzaileak kudeatu behar lituzke, horiek gauzatu ahal izateko.